Orduan hemen idatziko dugu hitz hori. Izaten aldena zer nahi, izaten alda abiz bat, izen bat, nahi dugu, bai? Eta behin pentsatua idatziko dugu eta buelta emanen diogu, estaliko dugu, bai? Eta ondoan dituenak, asmatu beharko dute ze hitz den hau. Eman beharko ditut pistak, bai? Zuk ikusiko duzu, nirekin batera zein den hitza, bai? Egin froga bat. Baina pistak edo pista bat? Ze hitz bat? Hitz bat da. Hitz bat. Nik ikusiko dut eta zuk ikusiko duzu. Ados. Kiko, Bittor, irakasle izandakoa eta irakaslea gaur egun Jasminenak. Bai. Nirekin hasi zen urrian, bueno, Jasmin berez, maiatzaren 11an hasi zen eta klase asko zuen eman, ze kago, ekainaren erdialdean ja klasea bukatu ziren, orduan egon zen hilabete eta erdi. Gero uztaian ez dugu klaseik ematen txaperminak direla eta bai, nahiko klase bada hori ere bai, Klase... Bai, eta gero bai egin zuela barnetegi bat, bai, 15 aldi batean forun egon zen. Eta jo, oso ongi moldatzen zen, eta, bueno, esan genion B baten hasteko, eta nirekin hasi zen urrian B baten. Ikasturte honetan 2019, 2020... Hori da. Urrian. Baina 2 aste pasata, 3 aste pasata, esaten dugu, neska oso azkar doa. Eta olentzerok ekarriko ziola, B2 pasatzea, eta hala ere, uste du berandoa llegatu zela olentzero, iaia lehenago pasa behar zela B2. Bai, fenomenoa, neska fenomenoa hori zera, berehala ikasten duena oso erraz hartzen duena dana eta bueno... Uste dut, erruaren zati batera izanen duzuela orduan, irakasleok. Ez dakit, Motivazioa dela, irakasle honak motibatzen dutenean ere onak zarete, beretik ere izanen du, noski. Bai, denetarik ez. Klabea handia da, nola sozializatu den euskaraz mundu guztiarekin. Bai lanean, bai euskaltegiko jendearekin, kanpotik etorri da eta agian horrek lagundu dio, ez? Bueno, bere inguruan jende asko euskalduna zen, ez? Bai. Famili bat osatzen duzu elkar, lankide baino gehiago familia, eta gero ikasleekin ere zoragarri. Oso giro ederra sortzen da, ez da bakarrik klaseko giroa, baizik eta hor sortzen diren ekintza guzti horiek. Eta gero eskertzen digute. Eskertzen dira eta ze ongi batez ere hori da, egiten dugun lana eskertu izate, igual hezkuntzan igual ez da inbertze, gaztetxoak ez da inbertze eskertzen, baina helduak izanik eta ikusitaz esfortzu egin duten eta gure partetik ere gurearen ematen dugula, Eta oso gustora egon direla, beti euskaltegia izaten dute oso oroitzapen ona eta honela ze ongi bestea ze gauzak egiten genituen da. Eta bai, eskertzen dute desente. Ez bakarrik gelako giro hori, baizik eta euskaltegi mailakoa, ze aukerak emate dituen ere jende berri ezagutzeko, eta batekin da bertzerekin mintzatzeko. Orain eri tokatzen zait eskerrak ematea. Bueno... Ikasleak hor dauzkazu zai Bittor, utziko izut klasea ematen, eta Kiko, mila esker. Zuei, hau baitxare zabaltzegatik. Bai, zabaldu beharra dago. Bai, eta animatu behar dugu euskaldundu ez den jende hori, animatu behar dugu euskara ikastera. Eta oso garrantzitsua izaten da baita ere euskaldunek ere hartzea horiek ere partaideak izan daitezkela jendearen prozesuan, ez? Pazientzia pixka bat izan, lagundu, animoak eman, hori oso garrantzitsua da. Bai, ikaslei ze ongi egiten ari zaren da, horrek arrotzen ditulako eta aurrera segitzeko gogoa, pizten zaie, bai. Jarraituko dugu, dakigunok animoiek ematen, ez dakitenak animatzen, mundua euskalduntzen jarraituko dugu. Oso ongi. Mila esker, Kiko. Beldur pauso bakoitza kontatzen etorri naiz, bideak esango didanaren zain, azkeneko aldi batez. Ezeri helduko
Euskaltegiko giroa jaso dugu, Jasmin. Bai, jatorrak dira, ez? Bai, oso giro polita dago zuen artean. Bai. Horrela erraz ikasi daiteke, ez? Jo, erraz, bai, nahiko. Ordu dexente ematen dituze astean, ez? Elkarrekin. Bai, 2 ordu eta erdi egunero, astelenetik ostegunera. Izan dira 10 ordu astero. Bada, eta hor denetarik eginen duzue, baina mintza saioak. Aekan izena ematea erabakitzen nuen hasieratik, euskara ikasi nahi zenuela erabakitzen nuenean, Aekara zibantzen jen. Aekara, justo ahotsakoekin bururatu zitzaigu, hori ze, Aeka eta ahotsako artean elkar laguntzen dira, ez? Ez dakit... Elkarlana badago. Bai. Eta horregatik apuntatu nintzen Aekan, ez? Eta iristen da lehenengo eguna, euskaltegira sartu hartzaren lehenengo egun hori. Gogoan dut, oso argi. Eta? Klasea jada hasi zen. Ah, bai? Bai. Eta ni nengoen atearen aurrean, pentsatzen, zer izanen da? Ea, zakit, eta etorri nintzen maiatzan. Izan zen, geratu ziren, agian 10 edo 10 eskola. Ja. Besterik. Claro, kurtso bukaeran sartzen zinen. Kurtso bukaeran. Claro. Eta sartu nintzen, eta besteak izan ziren jolas bat egiten. Ah? Presentazioak egiteko, ez? Aurkezpenak egiten. Nongoa zarazu, eta zer da izena, zer egiten ari zara hemen, Iruñean, eta ni geratu nintzen itzi gabe, zer nekien, zer kontatu ez nekien deus. Claro. Eta nik, momentu honetatik sentitu nuen nola izanen den Aekako giroa, ez? Ja. Eta oso erosoa sentitu nintzen. Naiz eta hitzik gabe gelditu zinen, jaso zenuen giro... Baina hitzik gabe sentidu guztietan, ez? Bai. Hitzik gabe literalki, eta hitzik gabe ze ongi, ez? Bai. Oso bapatean ikusi zenuen hemen ikasiko dut. Bai. Eta justo apuntatu nintzen klase, urtea bukatuta gero barnetegian. Barnetegi batera jantzen. Bai, forura, Bizkaira, bai. Bizkaira, eta bizkaitarra gainera. Bai. Karo, ikusten, euskara, ezagutu zenuen euskara zertzen, baina euskarak euskalki asko ditu. Karo, gainera, ni hemen ikasten dut Nafarroan. Bai. Eta Nafarroako euskalkia eta Bizkaikoa, forukoa ez dakit, baina ondarru batera joaten bazara. Gernika ondoan geratzen da, Gernikako... Bai, horregatik. Bai. Eta bai. Osea, forun egin zenuen barneti bat, 15 egunekoa edo? Bai, 2 aste, haintxe, oso gustora. Oso ongi pasatu nuenik, hainbat jende ezagutu nuen ere, eta bai. Eta gero, kurtsoa hasten da berriro? Bai. 2019-2020 kurtsoa hasten da berriro, baina ez duzu denbora asko ematen gela bakoitzean? Zer gertatzen da, Jasmin? Hasi nintzen justo B bat mailan edo, salto bat egin nuen, ez dakit zer gaitik. Oso azkarrik hasi zenolako agian. Barnetegiagatik eta lagunengatik eta hainbat motiboengatik, ez? Baina salto bat egin nuen, eta bai, hasi nintzen eta konturatu nintzen, nik nire eguneroko errutinan erabiltzen dudala. Karo. Eta hau izan zen aldaketa edo, kanbio nahiko handia ez niretzat, eta justo Gabonetan, oporretara joan baino lehen, Kikok, proposatu zidan bebira, kontatu digu. Bai? Kontatu digu, Olentzero etorriko zela. Bai, oso argi gogoan dut. Eta Olentzero etorri zen. Bai. Bebira pasatzen jen, Kiko alde batera utzi eta bitxorrekin. Egia. Hau da. Eta nola, orain ikusi dugu oso giro ona dagoela zure ikaskidekin, baina beste ikaskide batzuk izan zenitun hasieran, B batean zeudenak, orain bebikoak, laizter utziko dituzu bebiko hauek ere bai? Edo zer? Ez dakit. Karo, beraientzat ez da zure egoera berdina, beraiek urte gehiago daramatzate daukaten mailera iritsi ahal izateko, orokorrean bai. Eman dituzte. Eta, karo, iristen da, maiatzean, Marseillatik etorritako neska, batean beraiekin dagona, eta seguraski aurrera eginen duena, beraientzat? Beraientzat ez dakit, horregatik batzuetan oso keskatuta nago, ze pentsatuko duten niri buruz,
nondik etortzen den neska hau, eta zergaitik hainbeste pausua egiten ditun, eta guzti, eta banago ez keskatua, baina batzutan pentsatzen dut, zein da nire irudia haiei, Ez dut uste txarra denik, eta hori ere jasotzen duzu. Ba, egia. Beraiek ikusten dute ahal dela. Ba, ahal dela, Claro. hori bai. Eta ikusten dute oso denbora gutxian ze aurrerapen egin duzun, gainera. Bai, nik oso argi dut hori, ahal dela. Baina ikusten dute ere bai, ez dela aski klaseetara joatearekin. Zuk erabili egiten duzu hizkuntza. Baina horregatik, hori da, eta hau da nire abantaia nagusia, ez? Haiek han jaio zinen, han jaio ziren eta betikoak dira, orduan, haiek Josi zuten beraien bizitza osoa bai gaztelaniarekin, eta nik hemen etortzen naiz ni bakarrik eta nik josten dut nire bizitza euskararen alde edo, egoera desberdina da. Bai, zuk dena aldeko daukazu, ikasi ahal izateko. Egia. Bueno, Jasmin, orain zure etxera goaz? Bagoaz, bai. Zeren zuk itzulpen lanak egiten dituzu. Eta etxetik egiten dut. Eta etxetik, orduan ikusiko zaitugu pixka lanean, bai? Venga, ala venga. Frantsesera itzultzen dituzu gauzak, ezta? Bai, ama hizkuntzara. Ba, bagoaz. Eskutsik zatozen arren, gora, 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 begira. Jasmin, etorri gara, orain zure etxean gaude, zure txokoan, baina hemen lan egiten duzu. Bai, lantokia ere bada. Zure lantokia ere bada, ez? Atxedengunea, lantokia dena biltzen da hemen. Bai. Itzulpen gintzan zabiltza. Frantsesera itzultzen hori da, frantsesera itzultzen dituzuzuk gauzak. Momentu honetan zertan zabiltza? Lasai, lasai nago, orain nago, itzultzen dokumentu judizial bat. Wow! Eta ezin dut gehiago esan, karo? Bai, ez. Baina horrelako lanak ere bai. Bai, noski. Pentsatzen un arinagoa, edo pixka bat, baina horrelako testuak ez dira oso errazak izanen. Gogorrak dira batzutan, Bai. eta egiten dut ere interpretazioa, ahozko itzultzailea, itzulpengintza, batez ere justizia jauregian ere. Ostras, eta baina hori, niri iruditzen zait, claro, egon behar hitz egiten eta entzuten aldi berean. Simultania, badago ere konsegutiboa. Bale. Eta nik egiten dut bi gauza, bi praktika, ez? Baina azkena izan zen, justizia jauregian, indarkeri matxistagatik, bai. Eta, karo, tipoa, gizonak etzekien gaztelania, orduan, ni intermedioa edo itzultzailea nintzen auzi hau egiteko. Gatoz, aekako egoera goxo batetik eta jarri nauzu orain momentu honetan egoera... Bai, lan nahiko serioa, ez? Baina beste batzutan alaiagoa da. Nik itzulpen, egiten ditut ere itzulpen batzuk turismoari buruz, adibidez. Bai, pasaren astean egin duen Nafarroako gida turistiko bat, eta itzuli nuen, frantsesera. Bueno, horrek ere eman diztu pixka bat Nafarroa gehiago ezagutzeko, ez? Claro, eta ez duten beste ezagutzen, eta aukera on bat bada nik ezagutzeko. Gero, beste lan bat ere egiten duzu, hemendik etxetik bertatik, frantseseko klaseak ematen dituzu, ezta? Bai, claro, hau izan zen bigarren plana, ez? Itxialdian, nahiko egoera ekonomikoa zaila izan, eta, izan zen aukera bat, saiatuko naiz nik ea pedagogia dudan, eta ongi nabilen nik, eta, hasi nintzen klaseak ematen, Skype bidez, baina ez bakarrik Nafarroako edo Euskal Herriko ikasleentzat. Skype bidez egiteak ematen dizu aukera. Orain ematen ditut Madrilgo neska bati. Ara? Bai. Eta gustora? Oso gustora. Bai bera eta bai zu, eskatuko dizu lana ere, prestaketak aurretik egin beharra, baina gustora egiten dugu. Eztabaidak egiten ditugu astean bitan, edo zein gaiari buruz.
Eta hitz egiten ari gara, frantsesa duzula zure ama hizkuntza, euskara ikasten ari zarela hemen, momenturen batean ere hitz egin dugu galegoa ikasi zenulare bai, zenbat hizkuntza dakizkizu, Jasmin? Jo ba. 23 urte besterik ez izateko. Ba, ama hizkuntza frantsesa da. Gero unibertsitatean ikasi nituenak gaztelania eta ingelesa dira. Gero ikasi nuen nire partetik edo autodidakto modu batez portugesa, justo Galiziara joan baino lehen. Horregatik galegoa oso erraza iruditu zitzaidan ikastea. Eta orain banabil euskararekin. Euskara, gainera mundu guztia gainera esaten duela, zaila den hizkuntza bat dela, ez daukalako beste hizkuntzekin harremanik edo. Nik ez nuke erranen oso zaila dela, baizik eta oso eredu edo bai modelo modelo sintaxikoa ezberdina duela, ez? Claro, guk beti ikasi ditugu latinezko hizkuntzak eta ohitura dugu, ez? Olako eredua edo modeloa ikasten, ez? Claro, eta hasten zarenean, olako, euskara bezalako hizkuntza ikasten, beste mundu bat da, baina ez da zaila. Batez ere olako, ingurumen edo inguruarekin, ez? Claro, horrek errezten du, ez? Pixka bat. Urtebete eman duzu euskara ikasten, urtebete hori ospatzeko idatzi ere egin duzu. Bai. Zatik egiten duzu irri. Bueno. Baina olerki bat idatzi zenuelako diot. Olerki edo idatzi edo nola edo testu bat ospatzeko. Eta eskerrak emateko batez ere. Claro, nik olako testua idatzi nuen nire irakasleentzat edo irakaslei eskerrak emateko lan guztiagatik. Bale, nik irakurri dut. Eta, zer dituzu? Niri oso polita iruditu zitzaidan, harrigarria urtebetean horrela idaztea, baina, karo, gure ikusleek ez dakit jaso duten guzti hori. Eta irakurtzen badigu? Bai, animatuko zara? Gero gainera zuek eta Anderrek seguro musikita pixka bat jarriko diotela, eta poli-polita geldituko dela. Egin dugu gauzatxo bat, bilatuko dugu txokotxo bat zure etxean, eta irakurri, entzunen zaitu guzu. Venga, egin dugu. Ongi. Olerkiak badu izen bat, titulo bat ez, eta ditzen da urte bat ikusten, urte bat ikasten. Hasten naiz. Ikusten dudanetik gehiago sortzen, begiak zabalik eta besoak irekitzen. Gogoan dut lehen klasea. Ai ama, orain bai, ze odisea. Pentsatu nuen, arna sartu eta zuzenik klasera sartu. Zenbat aditz eta hitzanitz, beste mundu bat izanen balitz. Akats bat egiten bitartean, irrifarre bat zure ahoan, eta ematen didazun aholkuan, konponbidea aurkitzen azkenian. Sartu gara kontaktuaren basamortura, zuen hitzak besarkadak bihurtu dira. Zuen etxetik, gure etxetara, datozkigun berbak amets egitera. Urte bat dira 365 egun, euskaraz egunero saia dezagun. Belarriz handia da hiztegia dakargun, eta ahoz egin dituen hainbat lagun. Naiz eta besarkatu ezin dugun besotara, zuekin ni prest beste abentura batera. Horrela sentitzen da Masiarra, eskerrik asko irakasleak eta euskara. Eta jazta. Gipuzkoan zuk berez baduzu ere harreman bat. Bai, familiarrena, Izebarrena, bai. Izeba, amaren lehengusua da. Bai. Nik ikusten dut Izeba bezala. Bai, familiaan bizi da, Usurbilen eta askotan, eta zure amak badu harremanik zure Izeba honekin? Bai, askotan hitz egiten dute. Karo, baina zure amak ez du euskara ikasi. Zure amonak ez zion erakutsi. Hori da. Nik egiten dut zubia, ez? Haien artean. Claro. Bai, baina amak gaztelania pixkat badaki. Eta moldatzen da gaztelaniakin. Baina, karo, Izebaren ohitura da eguneroko bizitza egitea euskaraz.
Orduan, elkarrekin gaudenean, bai egiten dut zubia. Eta orain kuriositate bat, Zeren zu Gabon batzuk ja pasa dituzu hemen. Gabonez? Bakarra. Gabonetan joan zinen... Claro, etxera. Bueno, herrimina baduzu orduan. Piskat. Ez dirmin beste baizik eta familia mina. Bai. Bueno, eta nere lagunak izan egin dituzu. Bai. Karo, kuadrilla... Karo. Aba, aizu, Izabel deitzen ari da. Venga. A ver. Kaixo, Ainhoa. Ainhoa, ikusten... Kaixo, zemuz. Ze marroia, Horrela edo horrela? Nahi duzuna, horrela. Horrela jartzen baduzu, pues horrela, zuk nahi duzuna. Nahi berdintza, izuk esate jazuena. Hemen gaude, Ainhoa, hemen nago Hamaika telebistakoekin grabatzen. Ikuste dugu guk Hamaika telebista etxean. Pues jakin aterako zaretela orduan, Iraila alde hortan, horra gertuko zarete. Ondo, ikusiko dugu. Banuen zu ezagutzeko gogoa, ze, bueno, izan dugu denbora Jasminen bidez bere bizitza eta ezagutzeko, eta, bueno, kasu honetan zuek zarete bere familiko harremana hemen Euskal Herrian. Bueno, gugea bere harremana, baina bea etorri izan dei baten bidez, edo email baten bidez, unesko atzen ondo, 2017an, bea jarri izan gurekin harremanetan, ezagutu nahi gintula, bere amonak, Euskal Herri zituen familia artekoekin eta harreman bat eukin egitula, eta gure gana jortzun. Eta hortik abiatu zuen dena, eta egin esan, hasiera-hasieratik oso harreman hona genuen, eta hasiera-hasieratik harritu gintuen, bere jakiminak. Ainhoa, galdera bat, 2017an esaten duzu jarri zela Jasmin zuekin kontaktuan, 2017an Jasminek Euskararen arrastorik ez zuen, eta begira orain. Bueno, mira, atzo bertan ere, elkarrizketa honen da berri, eta nola audioetan, zen maila daukan. Eta nola egiten du nire bikotekideak esan zula. Baina nola egiten du, guretzako arrokerik, baina arrotasun puntu ikeragarria da, gure sanitarteko batek, Claro. egiten bora guztiak. Bueno, lehenengo ikasi nahi hori eukitzea. Eta gero gaina, ze eredu berri izaten nahi da, bai denbora, zein azkarreka zena, baina ze maila daukan ere. Okerrez banago, Jasmin, atzo edo erain azterketa bat zenun. Mundu guztia hau enteratu da, azterketaren berri badu. Eta, bueno, seguru nago, gainditu ez gainditu hori abezala, baina maila daukala hori eta gehiago gainditzeko, ziur nago, berrogoteko da, guk euskera usurbilen, UEMako udalerri bata, euskera asko hitz egiten da, erabiltzen nahiko genukera baino momentu batzuta gutxiago, baina guretzako bea ere mundu hontara, euskararen mundu zoragarri hontara etortzea, ikeragarria da. Gaina, ikustaraztulako posible dela. Bai. Eta ez dauka zertan bihurtitza da. 5-8 bakoitza behar du erritmoa, kontua dela gogoa. Jakin hori eta gogo hori. Baldintza bilatuko dituzu euskaltegi batetara joan, barnetegi batetara, zenitarte bat, behar pentsatasun, Marseilla larun batetan, arratxaletan okerrez bana okutezan, eta torrezitzen egun behin bere apunteekin, eta esaten duzu, baina, jakin hori, mundu berri bat irekiko zeizun, gogo hori, hori dana mirestekoa da. Ea nik uste dut, beti adierazten du oso guztua dagoela hemen, bizita estiloa ere gustatu zaiola, aisialdia nola bizitzen dugun, ze balore ditugun, eta guzti hori nik uste euskarak hori ere mandiola, eta hori ere asko baloratzen dula, biziralekuan Euskal Herriko hiriburuan, bizitzeak guzti hori ere ematen diola. Eta gauzak ezan behar dut, abenduan Argeliara joan izan, bere amona, nire izteba, bisitatzera. Eta bideotxo bat grabatu nion, Jasmini helarazteko, amonak, ze arrotasun edo ze postasun ezekan, behar euskeraz zitzeitulako. Eta askotan itein genuen egun horietan, Jasmine euskararekiko eukidu jarrera eta gogo, nire amonarentzako ikeragarria da.
Bai. Eta dira, bere seme-alabek, lau seme-alabek ikasteko edo erakusteko aukerik ez duna izan, eta galdutzat ematezun transmisio hori, bere alabaren alabak berreskuratzea. Hori, amona bezala, eta guretzat euskal komunitate bezala, ikeragarria, transmisio hori eta eten jarraitzen badago. Eta ziur nahi, Jasminek bere inguruan, seme-alabak eduki edo ez eduki, baina bere inguruan zabalduko dula euskara eta areagotuko dula. Bai, hau asmoa dut. Asmoa duzu euskara zabaltzeko edo seme-alabak izatekoa? Ui, Ez dakit garbi gelditu. Erantzuna ez eman. Ze ongi. Demorak esango du. Hoi da, ze ongi. Ba, posten naizu ezagutzea ere, Ainoa, placer bat. Ez dizuetu hitz egiten utzi, hemen sartu naiz konversazioan. Bueno, aitzen duna ni naiz. Baita ere. Eta, bueno, ez dakit, behain musu handi bat, Baita zuri ere. bai, badakigu ondo dagoela, baina benetan ikusi nahi dugu eta besarkatu nahi dugu, maskarekin o maskakin o gabe, baina, bueno, behintzat musu handi bat eman nahi dugu, oso horro gaudela behatat, eta, bueno, famili guztian partek hartati badakite baita ere, bai, anaiak eta familiak, elkarrezketa honen berri, eta gutxik bat. Bai, eskerrik asko, Ainhoa. Ez horregatik. Bueno, muso handi bat familia guztiari, Bai, hemendik handabitza baita de besteak, baina konexioa eteteko hautxikia afunein da. Bai, lasai. Bueno, hitz eginen dugu berriz. Vale. Venga, musu bat, agur. Agur. Aio. Jo, ze handia, Jatorra da, olako familia baduzula hemen, Bai. eta arro daude zuta, Arro, baita nire ere. Gure arro gaude zuta. Eskerrik asko. Jarraituko dugu. Bai, baita nik ere. Ahotsa.infora joan nahiko nuke, hori baita, hemen egotearen arrazoietako bat. Hori da. Arrazoi nagusia esanen dugu? Arrazoi nagusia, bai. Bai. Bainik badu harreman polit bat hizkuntzekin eta batez ere sufritu zuten hizkuntzekin.